Egunon, urriaren 18a, martitzena, eta hemen ikusten dugune da baita landatutako eremotxu bat, arlotxu bat, egunen baten, ia arratzikoak eta lortzen dugu zen berton. Teoria mentzat, migorizatuta dauz, aretz batzu dauz, eta gehienak urkize diez, ikusiko. Gaur bero nahiko handize dau, egoixe be ertaina batzutan sakarra, ikusiko dugu zer lortzen dugu. Bueno, mentxego lehenengoa, nahiko heldute, eta pore janda, baina, ikusi jeselako beroa dauen ez da garretzekoa. Bueno, bigarrena, txikitxua da, baina atzoko neurri berberadeko eta egoizonegaz ez da gehiago hasiko orduan hartu ingo dugu. Eta hona hemen beste edertxubi, ize boletuz gandanik beste moten. Hain ziku dauzenez, hauze atzu itzitako bada. Honezkero simel dute. Hau gertatzen da holako egoixi eta dauenien normalien ez diez bestiazten. Ez da ara hau orokorra, ez da itxio. Eta egoixiega zare itxio. Bueno, itxaropena bintzet nahiko ganditut dauz. Baina, ondo. Ikusten da hauze beha harrakalduta dauela, berogatik. Bueno, hemen aeruz bat apurtute, baina, ikusiko dugu zelen dauen. Tira, ez da espektakularra gaurko, baina banaka, bagoaz. Bueno, eta hauze da gaurko maitza, 312. Egiz esan, posik, 30 grautik gorako temperaturak egin jauzelako, eta gaur be hortzi bilko dalako, eta posik baita lehenengo sonjo baltza hartu dugulako, eta, ia eurize dakarren laster baten, eta ze ondi inokarren, sasoie bintzet ez zinde esan amaitu dadik, eta, esperantza bado bintzat, venga, ondi izan.